Kalitate hezkuntza sarea zer den, nondi datorren ezagutzeko uneunetan gurekin Lurde Zuriarte sarearen aholkularia dugu. Herrik asko nagore. Bueno, hasiko gara benetako hitzaldia, lehengo saioa, lehengo bai, importantea izan da hemen sariak banatzea, lehendakari izatea gurekin ere, nolabait guretzako gauza berezia da onartzea departamentoren partetik ere egiten dugun lana importantea dela eta urteak daramagula honetan eta jarraitu nahi dugula honetan, ez? Lehengo eta behin esatea, kalitatea entzuten dugunean oso hitz potoloa izaten da, ez? Eta zenbait aurre iritzi, zenbait ideia etorten zaizkigu burura. Aurreko egunean nire lagunak eta hirurok lanean geundela hitzalditxo prestatzen eta sartu ginen Googleen bitartez kalidad jarri genuen eta 6 milioi sarrera ateratzen zitzaizkigun, ez? Importantea da nolabait zehaztea guretzat zer den kalitatea. Eta kalitate hezkuntzan sistema, sarean gauden ikastetxeontzat hezkuntzarekin lotutako hitza da. Hezkuntzak izan behar duena kalitatea dudarik gabe. Eta nolabait askotan hitz egiten dan ISO, AENOR, FQM eta honelako hitz potoloak importanteak dira egiten dutenentzat, baina ez dute lotura hundirik guk egiten dugunarekin. Guk gehiago zentratzen gara gure ikaste irakaste prozesuetan eta guretzat hori da benetako importantzia duena, ezta? Orduan, esatea gure hasiera orain dela urtetxu batzuk izan zela, 2000-garren urtearen hasieran, gutxi gora bera, han batzuk Getxo aldean, beste batzuk Bergaran, lehen hezkuntzakoak, bigarren hezkuntzakoak, eta danak ari ginen ilusioarekin, ez? Gauza ezberdin bat kalitatea hainbeste entzuten zan, eta zer zen kalitatea, zer egin behar genuen horrekin, eta horretan hasi ginen. Baina argi geneukana zan, egiten genuena, proiektu piloto bat zen, momentu horretan departamentoak deitua, baina esanguratsua izan behar zela egiten genuena. Gure eguneroko praktikan eragina izan behar zuela. Bestalde bere, pentsatzen genuen ez zala justu momentu horretan elkartu ginen ikastetxentzako, baizik eta orokortu egin altzala. Beste ikastetxeek ere guk egindako ibilbidea egiteko aukera izan zezaten. Eta bestalde, hirugarren aspektu bat ere oso importantea geneukan, ez? Sarean lan egitea. Ez genuen nahi ikastetxen multzo holan ikastetxez ikastetxe izatea, baizik eta lan talde bat. Eta horretarako, ba, sarearen hasiera lehengo pausoak ematen hasi ginen, ez? Hori dalata, 2004 urtean jaso genuen lehengo diploma eta oroigarri sorta, 2006-ean bigarrena, 2010-ean hirugarrena, eta gaur laugarrena, eta zorionak berriro jaso duzuenei, ez? Orduan, nolabait argi geneukan ikaste irakaste prozesuan egiten genuena etengabeko hobekuntza prozesuak aurrera eraman behar zituela. Eta prozesu horiek sustatu egin behar genituela gure lanetan, erraztu egin behar genuela hori gure ikastetxetan, eta bultzatu egin behar genuela baita ere, ez? Eta horretarako animo horrekin, ba, ikastetxe bakoitzean izendatzen zen kalitate arduradun bat, eta kalitate arduradun guzti horiek biltzen ginen, Eibarren, jarraitzen dugu Eibarren biltzen, eta han hasi ginen gure prozesuak eta gure zerreginak zehazten, ez? Nolabait, esplikatu beharko genuke, behin ikastetxe bat sartzen denean gure sarean zenolako ibilbide egin behar duen, zenolako errekorridu egiten duen, ez? Eta lau atal nagusi nolabait lan egiten dugu. Alde batetik atal estrategiko bat, bigarrenez ikaste irakaste prozesuarekin lotuta daudenak, esango genuke zenbait, ez? Baina gero aipatuko ditugu. Ikastetxearen ebaluazioarekin lotuta dagoena eta dokumentazioaren kudeaketarekin lotura duena. Horiek dira nolabait oinarrizkoak direnak. Ikastetxe bat sartzen denean gure sarean egin behar duen lehengo pausua emango genuke, ez? Orduan, alde estrategikoa hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu nolabait iparra markatu behar dugula, gure norantza, nora joan nahi dugun. Eta horretan oso importantea da komunidade osoaren partaidetza, ezta? Horretan nahi dugu familiak, ikasleak, nagusia badira, irakasleak direnak, irakasleak ez direnak, danak parte hartu dezaten
gure bidea zein izan behar den markatzen. Eta gure bidea zein den dakigunean asko zerrezagoa da gure helburuak eta gure xedeak ere ulertzea, nolabait ibilbide hori egiteko eta markatzeko edo lorpenak nolabait izateko, ez? Fase horretan, lehengo parte horretan ere, ikaste irakaste prozesoan ematen dugu denbora nahikotxo lanean, eh? Eta horretan ba harrerari buruz hitz egiten dugu, nola ez? Claro, gure ikastetxera urtero ikasle berriak, irakasle berriak, langile berriak, familia berriak heltzen dira eta nolabait heltzen garenok ere irailan deskantxotxu bat izan eta gero, ba berezia izan behar da lehengo harrera hori, ez? Importantea da aspektu hau nolabait bideratzeko ikastetxeak egiten duena eta bestei jakinarazteko ere egiten duguna, bai? Bada modu bat ikastetxe horretan lan egiteko. Bada lehen aipatu dugun moduan, bide estrategiko bat nora joan nahi dugun. Orduan, etorten diren guztiei hori ere jakinaraz egin behar diegu, eta erreztu egin behar diegu, bultzatuz lehen esan dugun moduan, baina erraztu egin behar zaie bide hori nola egiten dan. Eta dudarik gabe, zentratzen gara gure eguneroko lanean, bai? Gure programazioak, gure kelako jarduerak, gure ebaluazio egiteko moduak, gure tutorizazio eta orientazio prozesuak, horiek oinarrizko prozesuak dira gure eguneroko lanean etengabe daudelako. Ebaluazioari ere importantzia handia ematen zaio. Eta zentzu horretan, barneko auditoritza eta kanpoko auditoritza egiten dugu, bai? Ebaluazioa etengabe daukagu. Gure buruan. Eta orduan, prozesu horretan, batzutan, barrukoek egiten dugu ebaluazio prozesori, eta beste batzutan, kanpokoak etortzen dira. Gaurko kasuan adibidez, diploma eta oroigarria jaso duten ikastetxen zera egoera izan da, aurten ere, beste ikastetxe batzuk pasatuko dira egoera horretatik, eta jarraituko dugu bide hori jorratzen baita ere. Baina iruditzen zaigu importantea, kanpoko norbait etortzea, gelditzea momentu bat, eta esatea, bueno, zer egiten ari gara, ondo goaz, ez goaz, zertan hobetu dezakegu, zertan ez, kanpokoek beste iritzi bat daukate, guk badakigu zeintzuk diren gure utxuneak eta gure arazoak, baina kanpokoek esaten digutenean askotan lagungarria bihurtu behar da hori ere, eta gure bidea markatzen ere lagundu behar digute, ezta? Aspektua izango zen, daukagun dokumentazio guztia kudeatzen, ordenatzen eta modu erresago batean aurrera eramatea. Askotan paperak ditugu galduta, hainbat gauza eginda, jaso barik, eta guretzat hori ere kalitate hezkuntza sisteman importantea da, hori guztia bideratuta izatea, bai? Orduan, ibilbidearen lehengo parte txori egin eta gero auditoria bat pasatzen dugu eta gure merezitako saria jaso egiten dugu. Hori egin genuen lehengo momentuan, edo lehengo 2004 urte hartan pasatu eta gero ikusi genuen importantia zala, oso ondo etorri zitzaigula, baina jarraitu behar genuela bide horrekin. Eta horretarako bi esparru ezberdinak zabaltzen ziren, ez? Alde batetik prozesu gehiago jarraitzea egiten, eta bestaldetik guk diseinatutako gure praktika, diseinatutako prozesuetan sakondu. Eta horretarako pentsatzen genuen, ba, garrantzitsuena, gure eguneroko dinamikan gogo eta egitea eta ebaluazio egitea zala importanteena. Eta horretarako pentsatzen genuen, hasieran esan dudan bezala, biltzen ginen kalitate arduradun horiek, ez ziren lanaikoak. Horretarako zuzendaritza taldeak behar genituela. Eta hala hasi ginen, eta zuzendaritza taldeak ere, ba, ara, Eibarrera baita ere, ez? Horrekin ibili ginen, bizpahiru urte, edo ibili gara, eta praktika honen inguruan zenbait gogoeta eta zenbait erabaki hartu ditugu. Zer den praktika ona, nola egin beharko dugu gure ikastetxetan, nola egin behar dugu gure antolaketa, koordinazio antolaketan, eta bar, baina ikusten genuen ere, hirugarren atala edo zutabea faltatzen zitzaigula, eta ziren irakasleak. Eta horretan ere hasi gara, bai? Momentu honetan, bi bider topaketak antolatzen ari gara Eibarren ere bai, eta horretaria ez datoz kalitate arduradunak edo zuzendaritza taldeak, horiek badute beraien espazioa, baina momentu honetan datoz irakasleak. Eta etapa ezberdinetakoak, ziklo ezberdinetakoak eta arlo ezberdinetako irakasleak haien artean konpartitu egiten dute beraien praktika. Beraien praktika onak, praktika on asko gauzatu egiten ditugulako, bai? Eta bide horretan ere, zenbait prozeso gehiago edo zenbait protokolo gehiago osatzen ditugu.
Nola ez aipatzea, pues matrikula garaian egiten duguna prozesatuta baldin badugu, protokolizatuta, dokumentu guztiak ordenatuta, ze denboratan, ze arduradunak, nortzuk egin behar duten, eta bar, erresto egiten duela lana, dudari gabe. Beste edozein aipatuko nuke, baina zerbitzuetan jantokiaren funtzionamendua, garraioaren funtzionamendua, edo ibilbide bera dituzten ikastetxen arteko harremanak. Hori guztia prozesatuta, protokolizatuta eta ordenatuta baldin badugu, erresto egiten du asko ikastetxearen zerregina. Bai? Orduan, prozesu horietan ere, aritzen gara. Aritzen gara. Hasiera batean diseinatu egin behar dira, baina gero konpartitu egiten dira. Eta denboraz konturatzen gara, idatzitakoa edo erabaki dugunak aldaketak behar dituela. Bai? Eta beste zenbait inkorporatu egiten direla gure eguneroko dinamikan. Bai? Eta horiek ere integratu egiten dugu gure eguneroko lanean. Horrek eramaten gaitu gure irakaspraktikaren autoebaluazioa egitera. Eta horretarako ere azkenengo bi urtetan, azkenengo orain dela bi urte, 11 ikastetxe hasi ziren lana publikazio batean gaur zuek zarete lehengoak jaso duzuenak. Atara berria da, inork ez du jaso, eta zuek izan zarete lehengoak, eskuetan daukazuen liburutxu hori, kontatzen du 11 ikastetxe horiek egin duten esperientzia nolakoa izan den eta zertarako balio izan duen prozesu guztia kontatzen dute. Une honetan beste 9 ikastetxek ere lan hori egiten ari dira eta aurrera eramaten ari dira aurrekoen esperientzia kontuan harturik. Horrek guztiak, eta teknika ondo baldin badabil, eraman beharko gintuzke honelako planteamendu batera. Arratsaldean egongo zareten partekatzegunetan ere honelako orrialdetxo bat banatuko dizuete. Momentu honetan, karratuetan dauden eta berdez dauden prozesuak dira, oinarrizkoak direnak, auditoria pasatu baino lehen, edo lehengo auditoria pasatu baino lehen, egin dauki behar duenak ikastetxe bat, eta larrosaz ipinita daudenak dira, ondoren, apurka-apurka, jorratzen goazen zerak, ez da, prozesuak. Nolabait horrek nora eramaten gaitu, eta zenbait aspektu aipatu nahiko nituzke, ez? Alde batetik esan dugu ikastetxeran norabidea erabaki egiten dugula. Diseinatu, erabaki eta martxan jarri, bai? Horrek lehen aipatu dudan bezala hezkuntza komunitateko estamentu guztien partaidetza bultzatu eta erraztu egiten du, eta hori oso importantea da ikastetxe batentzako, bai? Bestalde ikastetxea antolatu egiten du. Guk diseinatzen ditugun prozesuetan, protokoloetan, zenmotatako ekintzak egin behar diren, nortzuk diren arduradunak, zenmotatako baliabideak dituen horretarako, ze denboralizazio ematen zaio ekintza bakoitzari, eta baita ere ebaluatzeko adierazleak markatu egiten dira. Horretan nolabait gure lidergoa, ikastetxetan hainbeste kostatzen zaigun lidergori, banatzea lortzen dugu baita ere. Bakoitzak bere ardurak nolabait bere ganatu egiten ditu, eta berak martxan jartzen ditu, eta egin egiten ditu. Eta ez da dana batzuen eskuetan bakarrik gelditzen, kristongo sama sortzen, ez? Bestalde, ikaste irakaste prozesuan sakondu egiten du ere sistema honek, eta ikastetxe horiek nabaritu egiten dute bereziki, azkenengo urtetan eman diogun bultzakadarekin, ez? Gelako jarduerak nolabait praktika honekin lotu egiten ditugu, autoebaluatu egiten gara, eta bueno, bildur pitin bat ematen du hasieran, baina badirudi hori ere aurrera doala, eta nolabait gelan ematen diren ekintzetan eragina izan behar duela, bermatu egiten dugu. Bai? Ehuneko handi batean esango nukenik. Ez diogu inolako bildurrik ebaluazioari. Eta gauzak adostu eta gero ebaluatu egiten dira eta kultura hori komuna egiten da ikastetxetan. Azken batez zer lortzeko? Ba, gure hezkuntza eta kurrikular proiektuak hobetzea. Beste helburu nagusirik ez dugu, hori da nagusiena, jakitean nora joan nahi dugun, denen artean lan egitea, gure praktikan eragina izan dezan, etengabeko hobekuntza prozesuak atara aurrera, ebaluazioaren bitartez, eta hezkuntza proiektua eta kurrikular proiektua hobetzea. Hori da, gure helburu nagusiena. Datu batzuk importanteak dira. Momentu honetan, 52 ikastetxe gaude kalitate hezkuntzan, ikusten duzuenez, 2000 irakasle inguru horretan aritzen gara, eta horrek eragina du gutxi gora bera 20.000 ikaslengan. Lehendakariak esaten zuen moduan,
ez da edozen gauza, bada kontuan hartzekoa.